Kaixo denoi eta mila esker ona hurbiltzeagatik. Martxoan sartu berri gara eta ondo dakizuen moduan 19. korrika ere berehala izango dugu eskualdean. Martxoaren 21 eta 22 izango da gure eskualdean Euskaldun mezua zabalduz. Eta zer da Euskaldun izatea? Euskalduna ibilbide individuala naiz ekimen kolektiboaren bitartez Euskararen alde jarduteko ahalmena duen Euskalduna edo Euskalduntzen ari den pertsona da. Korrikaren antolaketan ibiltzen ari diren dabiltzan tolosarrei, Inazio Agirre etorri zitzaien burura mezu horrekin. Inazio Agirre izan ere, Euskaldungintzan Euskararen alde jarduntzen pertsona izan baitzen. Herri honen nortasun zein hizkuntzaren alde bizi osoa eman zuen pertsona izan zen. Inazio Agirre omendu nahi du korrikak, baina ez hori bakarrik. Berak egindako lanaren eta ondarearen jarraipena izateko gako batzuk izango ditugulakoan gaude mahai inguru hau bukatu ostean, hala nahiko genuke behintzat. Horretarako guztirako dauzkagu, hemen Inazio Agirreren bizitza ondo ezagutzen duten hizlariak, bere izaera, euskalgintzarekiko konpromisoa eta soziolinguistikan egindako ekarpena ezagutzen dutenak. Eta zuen ekarpenak ere ongi etorriak izango dira gaurkoan. Hementxe ditugu honen bestez, Jose Manuel Odriozola, Antzokoa, Euskara irakaslea izandakoa, eta Antxon Izagirre eta Koldo Maiz, Inazio Agirreren lagunak, eta hainbat abentura elkarbanatutakoak. Honen bestez, zu hona da izan. Inazio Agirreren pensamendu soziolinguistikoa adierazteko, berarekin eragina izan duten zenbait soziolinguisten ekarpenak edo eragina zehatu nahi dut. Beraz, hitzaldia edo hitzalditxoa 15 minutuko hau antolatu dut, berarekin eragina izan zuten autoreen arabera. Izenburua du berriz, Inazio Agirreren pensamendu soziolinguistikoaren espal batzuk besterik ez dira izango hemen agertuko dituenak. Lehen atala, hizkuntzaren zer nolakoak. Atal honetan eta bigarren hirugarrengoan arrazilen, soziolinguistak katalan bat, arrazilen eragina nabaritu dugunik, eta beraz horren arabera jardungo du. Lehen puntua, hizkuntzaren garrantziaz jabetzeko zera esango digu Inazio. Kulturaren existentzia bera ere hizkuntzari zor diogula. Atal honetako pasarte hauek Ele aldizkarian argitaratu zituen 1989an. Bigarren puntua. Horren ondoren Inaziok zehaztuko digu hizkuntza eta kultura komunitatearen emaitza direla. Alegia, bere hitzetan, komunitatearen historiak moldatzen dituela bata eta bestea, naiz hizkuntza naiz kultura. Hirugarren puntua. Hizkuntzaren funtzioi buruz hauxe da Inazioren urte haietako iritzia. Batetik esaten du, funtzio identifikatzailea betetzen du hizkuntzak, hau da, komunitate barruko partaideak elkartu egiten ditu, eta horrek komunitatearen batasuna bermatzen du. Bestetik berriz, komunitate barrukoentzat batasuna den bezala beste komunitateekiko bereizlea da hizkuntza. Laugarren puntua. Nazio identitatearen zutabe nagusitzat dauka Inaziok hizkuntzaren egitekoa. Bere hitzetan esan da, hizkuntzaren funtzio identifikatzaile eta bereizle horietatik datorkio hizkuntzari nazio identitatearen zeinu edo ikur bortitza izatearen izaera. Bosgarren puntua. Hizkuntza guztiak berez potentzialitate berbera dute komunikazioaren beharrak asetzeko Inazioren ustez. Hitzez hitz esaten du, hizkuntzen sailkapen jerarkiko estrukturala asmazio ideologiko interesatua dela. Munduko hizkuntzarik primitibo, bernakulo, regional, basatienak, inglesak, frantsesak, gaztelaniak duten adineko egitura duela. Eta konplisotasun maila berekoa direla. Bizi diren komunitateetako gizartearen komunikazio beharrizanei erantzuteko gaitasun berekoa direla. Seigarren puntua.
Euskara euskal identitatearen oinarrizko osagai objektiboa da Inazioren begietara. Alegia, esaten du, funtsezko elementua da euskal kontzientzia nazionala zedarritzeko. Euskal Herriaren batasun objektiboa euskarak zedarritzen du, bi estatus zapaltzaileek esartzen dioten zatiketa gaindituz. Bigarren atala, elebiduntze sozialaren prozesua inbasio baten emaitza da. Horrela laburtu du. Lehen puntua. Hiru fasetan banatu dezakigu herri menderatu baten elebiduntze prozesu Inazioren iritziz. Lehenik, jatorrizko ele bakarraldia dago, Inazioren hitzetan esan da, jatorrizko hizkuntza bizi da hizkuntz komunitatean, jatorrizko hizkuntzan bizi da hizkuntz komunitatean, aldi horretan, lehendabiziko fase horretan. Bigarren fasean, elebiduntze aldia dator. Inazioren hitzetan esan da, bigarren hizkuntzaz jabetzeko eta erabiltzeko aldia orokortzean datza elebikuntzaren edo elebitasunaren fenomenoa. Eta hirugarrenik eta azkenik, ele bakarraldia dator. Inazioren hizkeran esan da, jatorrizko hizkuntza utzi, ahantzi eta ez ikastean datza funtsean azken fasean. Horrela definitzen du hain zuzen ere ordezkapenaren hiru urratsak. Eta bigarren ataleko bigarren puntua, hauxe da. Jatorrizko herri elebakarra elebidun bihurtzen duen prozesua modu honetan definitzen du Inazio. Elebitasuna, beste hizkuntza baten esparruetan daraman inbasio prozeduran datza. Horixe da hain zuzen hizkuntza borroka. Eta elebitasun prozesu horren amaiera hizkuntza ordezkapena da. Oharkapeko prozesu horrek jatorrizko hizkuntza galtzea dakar. Hirugarren atala, arazileen itzalpean, nahi batuzue, elebitasun soziala suizidio kolektiboa da herri minorizatuarentzat. Lehen puntua. Bi komunitate linguistiko espazio sozial berean elkarri gainka bizi direnean, emaitza hauetako bat izango da Inazioren esanean. Hizkuntza normalkuntza, ala hizkuntza ordezkapena. Bigarren puntua, elebitasunaren kontzeptuak trampatik asko duela uste du Inazio. Hala, bere hitzetan, elebitasuna egoera baketsu, orekatsu eta postura demokratikoa bezala planteatzea trampa eta gezurra da. Hirugarren puntua. Era honetan, zehazten digu Inaziok elebitasunaren zer nolakoa. Esaten du, elebitasuna persona mailan aberastasun kulturala den bezala, elebitasun soziala herriaren suizidio kolektiboa da. Herriak bere buruaz beste egiten du prozesu honen buruan. Laugarren atala, normalizazioaren zer nolakoa. Hemen ia txepetxen eragina nabarizaio Inaziori. Lehen puntua. Euskaren aldeko normalizazio borrokak ezin dio ezeri itxaron Inazioren ustez. Bere hitzetan esan da, guztiz okerra da pentsatzea marko juridiko-politikoaren aldaketa lortzean Euskararen normalkuntza lortuko dugula beste ezer egin gabe. Bigarren puntua. Euskaren aldeko normalizazio prozesua Inazioren hizkeran adierazita. Prozesua gaurdanik bertatik abiatu eta bultzatu beharra dago ezeren zaila egon gabe. Hirugarren puntua, gauzak doi alderantziz egin behar direla dio Inazio. Alderantziz bere hitzetan. Alderantziz direla iruditzen zait euskararen normalkuntzaren prozesua aurrera daramagun neurrian marko politikoa aldatzen ari gara eta helburuetatik hurbilago gaude horrela. Eta azkenik, laugarren puntua, euskararen aldeko plangintzak eskema orokor bati jarraitu behar lioko Inazioren iritziz. Hartara, esaten du, hizkuntza plangintza gizarte planifikazio orokorraren barruan gertatzen da. Beraz, autopolitikoa da eta burujabetasun politikoaren maila eskatzen du euskararen politikak. Bosgarren atala. Inazioren pentsamendu soziolinguistikoa osatzen eta aberasten doa. Atal honetan Iñaki Larrañagaren eragina nabarizaio. Lehen puntua. Inazioren egokitasun bat bere formazio soziolinguistikoa dela eta. Esaten du, Iñaki Larrañagak gure artera ekartzen zituen arrazil eta enparauak.
Lizardi kultur elkartean afaltzen genuen eta luze eta zabal hitz egiten genuen soziolinguistikaz eta zehazki hizkuntza komunitate euskaldunaren egoeraz. Zuzenean ikasi genituen egora minorizatuaren berezko joera negatiboen errealitatea, elebitasmoaren arriskua, ordezkatze prozesuen faseak eta normalizazioaren norabidea. Urte haiek, esaten du, urte haiek aktibitate handiko urteak izan ziren. Lekukotasun hauek bat soziolinguistika aldizkaritik hartu ditut, 2010koa dira. Bigarren puntua. Bigarren lekukotasuna eskolatze euskaldunaren inguruan. Esaten du Inazio, Tolosako hautzaindegi euskaraz izan zebin, Iñaki Larrañagaren informazio eta aholkuak erabakigarriak izan ziren. Garai hartan zenbaitek esaten zuen euskaraz bakarrik eztea kaltegarri izan zitekeela, eta ez genuela gure seme-alaben etorkizuna arriskuan jartzeko eskubiderik. Hirugarren puntua. Iñaki Larrañagaren hitzok bere egiten ditu Inaziok 1989. Esaten du, euskarak diskurso berri baten behar gorria du. Duela 30 urtetik hona nabarmen behera egin baitu. Frankoren azken urteetan hizkuntza euskal nortasunaren ezaugarri modura hartzen zen. Herritar guztiak euskara ikasi behar zuten. Gaur egun, euskal herritarra izateko euskara jakin beharrari ez zaio lehentasuna ematen. Beste aldetik, garai batean euskararen aurkako jarrerak plazaratzen ausartzen ez direnak, orain gauzak gutxirekin azaltzen dira ez dagoela euskara zertan ikasirik esanez. Seigarren atala, herritar eleaniztunen herri euskalduna. Inazioren azken aldiko iritzi batzu dira hauek, atala honetakoa. Bat, hizkuntz aniztasunaren printzipioa zeukan Inaziok begiz jota. Bere hitzetan esan da, euskaraz bizi den Euskal Herria gauza ona da Euskal Herriarentzat, Europa eta munduarentzat. Ez du arriskoan jartzen ez norberak duen erdara, ez da erdariztun komunitateen iraupena ere euren lurraldean. Denon giza duintasuna babesten du eta kultur aniztasuna sustatzen du. UNESCO dionez, kultur aniztasunaren defensa imperatibo etikoa da. Hau uste dut gustatu zitzaiola Inaziorik, behin edo behin aipatu izan zidarako. Bigarren puntua. Euskaren normalizazioak erebide eremu zabalak bereganatu behar ditu Inazioren begietara. Hala, esaten du, euskara berreskuratzeko politika batek lortu behar du herritarrak bere jardungune sozialetan euskaraz errotzea. Euskaraz bizi den Euskal Herri euskalduna bermatzea. Eta bukatzeko hirugarren puntua, Inaziok hobesten duen normalizazio ereduak oinarrezko ezaugarri hauek izango lituzke. Esaten du, gure ereduak euskal herritarren eleaniztasuna eta Euskal Herri euskaldunaren iraunkortasuna bermatu behar ditu. Berdintasunezko kultur aniztasun globalaren barnean. Eta bukatzeko ondarritza. Bat. Inazioaren pensamentu soziolinguistikoak Kataluniatik iritsi zitzaigun diskurso soziolinguistikoaren eragin nabarmena du oinarrizko hainbat kontzeptuetan. Hala nola, elebitasuna ulertzeko moduan, minorizazioaren mekanismoak ezagutzeko metodologian, diglosiaren interpretazioan eta bat. Bigarren puntua, Inazioren gaztetako belaunaldiaren pentsaera soziolinguistikoari indarragatzen joan da. Adibidez, elebitasunari buruzko iritziak beltzetik txurira aldatu direla esango banu, edo bagenu, ez genuke gestura hondirik esango. Gaur, elebitasun soziala auzitan jarriko duen iritzik gutxi aditzen da bazterretan. Hirugarren puntua, gaur egun hizkuntza hegemoniaz hitz egiten dugu gehien bat. Jadanik apenas hitz egiten dugun Txillardegiren hizkeran ohikoa ziren imperialismo linguistikoaz, hizkuntza dominatzaile eta dominatuaz, edota komunitate linguistiko minorizatuen imaginario kulturalean euskal elebakarrek daukaten eragin positiboaz. Eta ja bukatzeko, nire saio hau, laugarren puntua, Txepetxek esaten zuen euskara ez dela normalizatzen hasiko,
Euskal umeak aldi berean transmisio natural eta kulturalean sozializatzen ez diren bitartean. Beste modu batera esan da hori bera, ideia hori bera, euskara ez dela normalizatzen hasiko, belaunaldi berriak aldi berean eskolako sozializazio kulturalean eta komunitateko sozializazio naturalean murgiltzen ez diren bitartean. Uste dut, Inazioren pensamendu soziolinguistikoak bat egingo lukeela ikuspuntu honekin. Horixe soziolinguistika ikuspegitik, Jose Manuel Odriozonak egin duen lana Inazio Agirreren idazkiak aztertu ostean, eta oraingoan hori bai, euskararekiko konpromisoa eta bere izaera eta nortasuna hurbilduko digute, bai Jon Izagirre eta Koldo Maizek. Arratsaldeon, lehenik eta behin, mila esker, hemen hitz egiteko aukera eman idazunei, eta ogorea baita niretzat, guretzat hemen hitz egitea. Inazioetaz jarduteko Koldo eta biok ez gera hain Jose Manuel bezain egituratuak izango, informalagoak izango era. Izan ere, gure eta Inazioen arteko bideak hainbat aldiz gurutzatu ziren, aurkitu ziren, batera joan ziren, eta orduan ez dugu egingo hitzaldi orekatua baizik, egingo dugu informalagoa. Neurri batean, zuek hemen zaudeten zuetako asko, egokiagoak zinatekete hemen egoteko, segurasko guk bezain ondo edo hobeto ezagutu duzuelako Inaziok egin duen lana eta izan duen ibilbidea. Baina, hori esan da, guri eman diguzuen aukera hau baliatuko gara, o baliatuko dugu. Lehenik eta behin, Inazioren konpromisoa eta lidergoa azpimarratuko nituzkenik. Euskararekiko, euskal kulturarekiko, euskal herriarekiko, euskal herri askearekiko, euskal herri batuarekiko konpromisoa. Eta lidergoa. Lidergoa ez zentzu klasikoan askotan ulertzen da bezala, baizik lidergoa baserritarrek ulertuko lukuten modura hitzai gisa. Hirien aurretik doan hitzai gisa irudikatuko nukenik bere lidergoa. Izan ere, eta gure esperientzian, hirien aurretik bezala Inazio oso gora jotzen zuen, oso aurrera jotzen zen batzutan, eta esan behar izaten gire Inazio, etxiai, horrein, guntzago, Inazio aurrera gongo zen. Nik Inazio, ja badira 40 urte luze ezagutu nuela, hemen aipatu da haurtzaindegiaren osaketan, sorreran, horre ezagutu nuen, ordurako mutiko izate utzi eta gizon ja egonkortua edo familia azten ari zana. Eta haurtzaindegia, esango nukenik gaur egun eusket, haurtzaindegia Tolosako haurtzaindegiak neurri handi batean Inaziori zor diola. Bati bat, euskal haurtzaindegia izan, euskarazko haurtzaindegia izatearena. Hor egin zituen lanak, irakasleak lortu diru laguntzak izan ere, aldi berean, familia langilekoa izatean, beren seme alaben arduraz eta langile askoren kasuan bezala, ordu batzutan utzi behar izatezan da kasu honetan haurtzaindegiaz baliatu zuen. Gaur egungo aurreskolak eta hori, nik uste Inazio hortan aintzindaria izan zela euskal aurreskolak sortze horretan. Bigarren, esango nuke, elkar aurkitzea edo lehenengo esango nuke, eta nik aipatzekoa da, Inazio ikastolakoa zen. Inazioren eskola ikastola zen erreferentea. Inazio behar zuen eta berak sentitzen zuen bere etorkizunerako, Euskal Herriaren etorkizunerako ikastolak
Hau da, murgiltze sistema euskara utzean egingo zuten eskolak, eta kaso hartan ikastolak beharrezkoa zirela. Berari tokatu zitzaion, ikastolan sartu, lanean, garaigarteko juntan, ni baino beto emeterio hemen dago eta askoz gehiago hitz egingo luke, eta hobeto baino, nik uste dut aldaketa edo eman zuela, aldaketa edo salto kualitatibo bat. Inazio, segurazko hor juntan sartu zanean, kosta egiten zitzaion isilik eta entzuten da egotea, baina urtebete edo horrela egingo zuen, ikasi arte, eta behin ikasitakoan zertzen ura, nuntzegoen, eta hartuko zuen soka eta handik tira egingo zuen. Ni daukadan esperientzia bintzek hori da, berarekin ikastolan eta juntan izan nuen esperientzia, eta urte zaila ziren, legeztatzeak, gelak behar ziren, espazioak ikastola berria behartzen, eta horretan hor begiz jota genituen, zituzten, zuten, Jurramendiko lurrak gaur egunik ikastola kokatzen direnak, eta horien alde borrokatu gertzen. Baina bera bazekien, beste hainbat alorretan bezala, etzela hori posible, 4-10 lagunen lana etzela baizik, herria implikatzen ez baldin bazen horretan, ezinezkoa zela lorpen horietara. Eta orduan, berak askotan egiten zuen bezala lehendabizi horri baten gainean jarri behar zuten ideiak zer nahi zuen, eta gero lortu behar zuen hori komunikatzea eta gainera jendea implikatzea berarekin batera. Eta hori da, hain zuzen ere egin zuena. Dokumentu batean lan egin, ideiak horre batean jarri, ideiak garbiak, gero urrena Tolosako elkarteak, dendariak, herritarrak implikatu ikastoraren alde, eta azkenean, nik uste dut ikastoraren alde Tolosan egin den manifestalderik handinetako bat, edo horrela burutu zela Tolosan hain zuzen ere, ikastoraren alde lortu zituen indarrak, ez da. Horrekin batera, lehengo batean ontaz hitz egiten da Inazio, ikastoraren gain fede handia zuen. Eta horregatik, askotan bere esaldia zerbait egin behar genuen, ekimen bat martxan jarri gartzanean, ez da, Inazio, zenekin egingo diota, berak egiten zuen alako keinu bat, ikastolako ume guztik eta guraso guztik eta irakasle guztik hartuko izango eta jungo gaitut eta egingo gaitut, ez da, berak bazuen hor nolabaiteko fede itxu bat. Bazituen baita ere arantzak, izan ere tokatu zitzaion bizitzera joatea ikastolako patio ondora eta ikasleek ez zuten beti euskaraz egiten eta lehioa irekita entzuten zuenean gazteleraz, mintzen zenez eta hori zen bere egiteko bat. Ikasle guztiak euskaraz hartzea. Aurrera ginez, Inazio, euskaltzalea, euskalduna, baina une batean konturatu zen trebatu egin behar zuela, euskara hobetu egin behar zuela, euskara jantzian behar zuela berak, eta horrela, hor ikusi genuen euskaltegian, euskaraz trebatzen, eta egia da, gero bere idatziak eta hor daude, eta froga benetan hartu zuen konpromiso hori. Zeren berak, nik uste nahi zuena zen, gutxinez, ez baldin bazen ere herri guztia euskeraz eta denak euskeraz mintzatzea, berak behintzek euskeraz bakarrik egitea. Hori zen bere ametsa. Berak komunikatu nahi zuen mundu guztiarekin eta alegintzen zen edozin askotan ohitura zen ez, gure artean, eta orain ere askotan gertatuko da, lagun pare bat edo bat erdalduna baldin bada, sekulako berehala jotzen dugu, hari kasu egitera eta denak hasten gera. Eta horretaz jabetuta berak oso garbi zeukan, berak ez zuela egingo hori. Eta horretan saiatu zen eta horretan asko lagundu zuen, gure eta ingurukoen eskema horiek eraldatzen, ezta? Segurazko ibilbide horretan,
Berarentzat nik uste dut egon zala une jakin bat nun lehen hemen aipatu du, Jose Manuelek aipatu du Iñaki Larrañaga. Iñaki Larrañaga siadekokoa eta momentu batean hor Lizardiren inguruan eta gure arteko bileratan euskararen aldeko zerbait egin behar genuen eta horrela bera izan zen Tolosaldea berreuskalduntzeko elkartea sortu zuena, beste batzurekin, baina bere gidaritzan. Eta hori izan zen elkartea sortzeaz gain, berak argi zeukan etzala nahikoa elkarte bat sortu eta euskeraz euskararen alde nola eragin hitz egiten ari zea, baizik praktikarekin lotu behar zela, praxisa behar zela. Eta orduan buruatu zitzaion, azterketa soziolinguistiko bat egin behar genuela. Azterketa soziolinguistikoak numerotan jartzen giren diru asko behartzen hori egiteko. Baina, diru gutxixoekin nola egin, azkenean, bera zela medio, siadekoako konbentzituta, Iñaki Larrañaga tarteko zela, lortu genuen azterketa soziolinguistiko egitea, eta horretarako, hamarnaka asko, jende asko, lotu zuen inkestak egiten, etxe joaten, eta horretan jardun genuen. Eta hori ere, nik uste, Iñaxioren emaitza izan zara. Geroago, eta nik uste dut, beste denok bezala aurkitzen gara gure bizitzan kontraesan batzuekin, ezta? Bizitzeko lan egin behar zuen. Bera komertziala zen. Eta, noski, komertziala ezin zankoan, nik euskaraz bagarrik egingo dira, nik porkonpone, hori zenbait tokitan baino lanean ez. Eta hori nola gainditu, ez? Eta momentu batean oso erabaki zaila hartu zuen. Segurazko, asarre bat baino gehiago kosta zitzaion da, ezta? Izuzen ere, nik lana utzi behar diat. Ze, berak, ari baldin bazen, euskera utxian lan egin nahi zuen, euskera utxian, funtzionatu nahi zuen, euskera utxian lan egiteko eta bizitzeko konpromiso horren alde ari baldin bazen, berak kontraesan horrekin. Orduan, erabaki zuen, lan utzi, ikasketak egingo ditut, eta ikasketa horiek egiteko ere, nik uste, Iñaki Larrañagak behin esan ziola, Iñaxio, ze egiten dekik hemen, komertziak bezala, kartoia saltzen. Ez aldaukek hemen beste zer egitekorik, zera lana zehoa zer egin hemen. Eta orduan, hartu zuen konpromisoa, utzi, ikasketak egin, gauetan joaten zen ikasketak egitera, esan berrek ez dago, bizia eta azkarra zela eta bere unibertsitateko ikasketak burutu zituen, Bizenti de lortu zuen da horrek aukera eman zion, beste lan baten hasteko. Eta zen izango lehenengo aukera eta irakasle jarri zuten. Irakasle, garai hartan, nora bidaliko eta Tolosako institutora. Garai hartan Tolosako institutuan euskera zentzuen inork egiten, nahiz eta euskaldunak izan. Eta bera euskerako eskolak ematen jarri zuen, ikusi egin behartzen gizona nola etortzen zen eskola horietatik zenolako batzutan asarreak ekartzen. Euskeraz inon entzunez, etxien ere gazte haiek euskera zen erlijioa baino oraindik Maria deitzen zen horietakoa, eta, ari izaten zenen, tio, a mi no me hables, horrela, modu honetan, asignatura euskera astean bizpairu ordu zer jola zitzaien nahi zera gaztei euskera. Orduan, erabakizu, euskera emateko ordez, soziolinguistikaz konbentzitu egingo dizkiak. Iñaxio, dena prestatuta ematen zituen, baina zaila egin zitzaien. Baina tematia zen, ez buru gorra, tematia. Eta tema horretan, izan zuen aukera bat, Donostian udaletxean atera zen euskerako patronatuko zuzendari bezala edo plaza bat, eta garbi zuen, berak buru belarri alegin guztiak egingo zituela eta ikasi behartzen guztia egingo zuela, eta sartu behartzen orduak. Eta horrela guk asko jakin gabe zertan ari zen, desagertu zen gure ingurutik. Nun baiten sartu zen. Ez genekien, zer arantzazura juntzan, parraile edo zer, baina, esaten zen, ikasten oposizio prestatzen ari dek. Prestatu zituen, atera egin zuen, eta gero horrek aukera eman zion, Donostiako udaletxean
lan handi bat egiteko. Lan handi bat egiteko, Donostiako udaletxea, handia, langile asko, eta haiedenak beren perfiliak eta beren plangintzak eta egiten. Beste alde batetik nik azpimarratu nahi dudan beste ideia bat, bere konpromiso militantea azpimarratu nahiko nuke. Ignacio euskaltzale izatea zen, abertzalea zen, independentzia zalea, eta herri batasunarekin konprometitua. Eta hor, hemen gaudenok, berarekin militatzeko aukera izan genuen. Eta, bueno, bigarren legegintzaldian edo proposatu zitzaion zinegotzi joatea, Kodore bai, horrelak egin ziren zinegotzi, eta han ere bere konpromisoa oso garbia izan zen, zera, euskaren aldekoa. Bati bat, azpiegitura sortzen. Garai hartan, itzultzaileen bat, edo egongo zen, orduan, departamentua sortu egin behar zen, euskaren zuzendaritza sortu egin behar zen, eta horrela jarri zuen Ignazioren garaian, konplizitateak lortu zudarik gabe, konplizitateak hain konbentzituta ez zeuden beste batzukin, eta berari sortzaio gaur egun udaletxean dagoen euskera departamentua eta euskera zerbitzua Ignazioren egitekoa izan zen, ezta. Bestetik, zinegotzi izatea, herri batasunen garaietan, eta garai zaila ziren politikoki, zaila ziren. Eta urte luzetan izan dira. Baina, bestea beste, deno gogoratuko dugu, ikurrinaren aldeko borroka hura, ez da, udaletxetan debekatuta zegoen, ikurrina jartzea, espainola jarri behartzen, lau zinegotzi ziren, Ignacio tarteko, eta hauek erabaki zuten, hemen ez dugu onartzen espainola, ondo tolestatu, eta bidali zioten barne saialik, ez da. Eta, klaro, hori gero ordaindu behar izan zuten, auzipetuak izan ziren, eta, kartzerara joateko arriskoa izan zuten, nahiz eta gero epaiketan etzan hori gertatu. Gauza asko esan ditezke, baina horrela jotzeaz, nik bati bat hemen azpimarratu nahi duena da, Ezker Abertzaleko militante ez bakarrik herrian. Une batean, egitura nazionaletan, euskera batzordeko kide izan zen eta hor sekulako ekarpena egin zuen. Ez bakarrik Jose Manuelek aipatu duen hori pixka bat pentsakera eta ideologikoa, baizik, garai hartako herri batasunak, neurri handi batean gazteleraz funtzionatzen zuen, askok etzekitelako, batzuk etzekitelako, eta inertziaz, euskeraz egiten zen, baina nahiko askotan testimoniala zen, ezta. Eta orduan, berak oso garbi zuen, nik horrelako alderdi batean ez diat militatu nahi, eta zuek eraiki nahi dezuten horrelako herririk ez du nahi. Independentziaren alde, baina independentzia, Euskal Herri independente eta Euskalduna. Eta orduan, ni baino egokiago badaude hemen hitz egiteko hortaz, baina berak buru belarri, Mari Carmen Aior hemen dago, eta Joseba Alvarez, txillardegi maixua hortzuten baitere. Eta plangintza oso bat egin zuten egitura guztiak euskalduntzeko. Behetik gora, goiti bera hasi, eta klaro, hori gaur da eguna lortua duela Ignacio. Hala eta guztiz ere, lehengo batean, berarekin kide, militante, euskera batzorra bitutoko esaten zidan, Ignacio galera handia izan da, ez bere ekarpenarengatik, baina baita ere, bera bezalako
tiratzaile bat, bera bezalako hitzaile bat, bera bezalako lider bat, falta denean sinisgarritasuna izango duen pertsonak faltatzen direnean, askotan tensioaren jetxi egiten da, eta orain egiten diren dokumentuetan Inaxioren eskua falta dela esaten zidan bakarren batek, ezta? Eta orduan, segurazko hori horrela da eta galera handia izan. Bukatze aldera ez dakit uste pasa naizela, baina hiru ideia azpimarratu nahi dituzke. Inaxio pentsalaria, eta hemen aipatu da, eta pentsalaria izate horretan Txillardegi dudari gabe lagun eta maixu izan zuen, Arazil, Txepetx aipatu dituzte, eta ez naiz horretan, baina bai bere dokumentuetan eta berak askotan azpimarratzen zizkigun ideia batzuk irakurri nahi ditu. Batetik, euskararen normalkuntza eta biziraupena behar diren minimoen azpiti dago. Zeren askotan esaten duen, baina, ondo zijoak, euskera, zikastola, kumeak, hitz egiten ditek, eta hori. Eta berak, etzan ezkorra, etzan pesimista, baina bai kaskatekoak ematen zituz, ez. Behar danaren azpiti dago, oraindik euskera. Beraz, hemen ez pentsa salbatua dago eta galtzorien dago oraindik, ezta? Minimoen azpiti dago. Aipatu du ez, elebitasun soziala hizkuntza zapalduaren suntsiperarekin burutzen den hizkuntza ordezkapen prozesu baten barnean dagoen tarteko fase bat besterik ez da. Edo begibistakoa da, Euskal Herriko lurralde osoan euskerazko elebakartasun soziala oztopatuko ez duen legetasuna lortu beharra ezinbestekoa dela, ezta? Eta berak Irlandakoa aipatzen zuen, nahi ez zuen adibide bezala, eta orain bai bukatzeko, eduke, gero koldok izango du, baina azken atal honetan nik hola punte batzuk eta jartzen nuen Lizardi gure santutegia. Eta ez hau, askotan Inaxiorekin, ordu asko pasa genituen Lizardin, ez beti lanean. Ez beti lanean, kantuan, kontu-kontari, parranda txikietan, eta bai. Eta, horretu nintzen, gure amak, ni oraindik gurasoekin, eta etxera, atzo ere beranduta, bai, Lizardi, eta Lizardi santu hortan esaten zion, zer dago Lizardi santu hortan ez da esaten zion. Guk, holakotan esaten zion, bai, Inaxiokin, eta Inaxio hortik ezagutzen zuten. Hala ere, gu beti, holako aitzekiak bilatzen genituen, euskeraren beti ez ginen izaten egia, baina bai, euskeran alde, ari gira honetan, baina parranda txikiak egiten genituen. Azpimarratu nahi dut, ideia bat, eta da, Inaxio biotera. Eta sentikorra, hemen zaudeten asko ulertuko duzu ezer esan nahi duan, ezta? Esan nahi dut, zeinek kantatzen zuen, Inaxiok zuen baino pasioa handiagorekin, habanera edo hor tabakorron eta kanelaz da, baldorba, oi baldorba, esan nortzen bidetik bazterti zintuen madarika. Nork alako pasioekin. Pasio hori transmititu zigun, baita ere, han hemen zaudeten askori eta laguni, eta, eskartzekoa. Bertsozalea, baita ere, zenba saio egiten dituen bertso bat dutatu ezinik. Beak esate zuen dutela, etorri, zahardo botila bat irikiko hori hauta, bat aurreneko izaten zen, gero, bat izaten zen. Hori ere bazen, Lizardietza bakarrik euskera, euskaltzaletasuna, hori, ez, bazan. Gu bertsolari frustratua ginen. Askotan, haste ginen, kantari bate puntua jarri, besteak jarraitu eta bar, eta bukatu ezinik. Hala ere, ni batzutan esaten diet Inaxio eta errima gogor zalea zala, ez da? Halako errimak erabiltzen zituen ez.
indarra, garra, tirritarra, eta dena bagenekien bukaera. Eta, bueno, esan beharrik ez, zuek hobeto ezagutzen zuen, laguntzalea, mendizalea, eta bati bat umorea. Inaxioren umorea. Umorea, zenbait egunetan, kantu, saio, luze, bukaezin horietan, udaletxetik udaltzaina etortzen zanean, bueno, esegin nahi izaten zuen gurekin sagardo botilak edetorrek, bueno, han adierazten zigun, eta ordu luze horietan, bukatu nahi nukeen, ideia horrekin, ez da? Inaxio, pasioa eta templea. Eskerrik asko. Bueno, niri dena handia. Nik esateko nahi guztiak, nik esan ditu. Baina, bueno, saiatuko nau, nik nola ikusi nuen bere ondoan egonitzen guztietan, ez. Gogoratzen hau, ni Tolosara etorri nintzenean, gutxiko da bera, 18 urte edo nituela, eta lehen aipatu den hausandegi hori nolabait montatzen edo izan bitartean, berakin topatu nintzen. Nola topatu ginen gu? Nolabait esan behar da, bai Inaxiok eta garai hartan egiten gendun kuadrillak, nolabait, saiatzen ginen behar gendun o ginuzten arazoari buelta ematen, esango dut, esplikatu dut. Urte garai hortan ikusten gendun hauzandegia behar gendula, porque ginuztelako ondoan emakume langileak eta lanea joateko eta behar zutelako nunbait aurrak eta utzi. Eta orduan, erabaki gendun, hauzandegi jarri behar gendula. Claro, hoi Inaxio hori planteatu eta Inaxio segitu esan dezun, bai, baina euskeraz. Eta orduan, behar segituan bultzatzen zuen dena ikuspegi batera. Eta da, euskera nola suspertuko eta gure ondorengoak nola gure aurrak eta euskaldunak izaten alegin dugu. Eta bide hortan nik bilatu nuen, eta gero baita ere ikastolara saiatu zanen laguntzen. Gero udaletxeakoare esan da, itzultzaileek bakarrik zeuden, eta beak ideia berri hori jarri zuen, eta zan euskera zerbitzu bat montatzea. Eta ez erdera zerbitzuaz lehen zion bezala, itzultzeko eta laguntzeko erdaldu nahi eta hori, baizik eta zan, benetan gure hizkuntzari bidea irikitzeko, ez, udaletxean. Gaur egun oso normala da, udaletxe guztietan eta euskeraz eta egitea, baina garai hartan, akta guztiak eta baita ere plenoak eta denak erderaz izaten zen. Eta orduan, Inaxio sartu zanean, udaletxean, lehen da biziko gauza esantzuna, nik erderaz hitz bat ez dut esango. Osak, hemendik aurrea, saiatuko bera, gure hizkuntzari ematen lehentasuna eta errespetua izan dezan. Eta horrela hasi zen, eta bizitzak erakusten du bezala, aurrea egiteakoan ere, beak urrungo planteamentua berdinak zuen, ez? Hoi, hola planteatzen zula, beak esaten zuen. Euskera neurtzeko behar dugu tresna bat, edo behar esaten du, nun dago helburua, edo nun dago margorriak, leheno Antxonek esan duen bezala, eta margorriak esateko
egiten ari geanekin euskera salbatuko da. Garai hartan nola hitz egiten du, euskera salbatuko da. Eta etzegoen, inorketzun jartzen, marra gorri horiek, eta orduan esan dezun, bueno, siadeko hori edo estudio bat eskatuko diogu, eta bar, eta euskera ere egoera, aber nola dagoen, eta bar, eta nola bai jakiteko, ez aitzeko, bueno, nahi iruditzen zait gauza bat, edo nahi iruditzen zait beste bat. Beak ikusten zuen alako neurri beharra, noizbaiten helburua markatze bali bazan jakiteko, iritsi gera, edo ez gara iritsi, edo hori ez. Eta horrek zer eskatzen zion, nola bait, lehen aipatu bezala, bere ikasketak egitea ez. Euskal filologia egitea pentsatu zuen orduan, eta lortu zuen, eta lehen ez dut aipatuko, lehen esan diedako gauza guztiak, baina bideo hori ere zeagintzun, lan duzun, eta bere lanari esker hor daude hainbat pentsamendu. Eta etzun bakarrik balio besteai esatea euskeraz egin behar da, eta hemen zeak planteamendu gogor eta planteatzea, baizik eta nor gure etxean ere bai, eta horregatik beak planteatu zuen herri batasunean eta egin behar dula baita ere euskeraz, ez zalako egiten. Eta horren ondoren izan zen, eta gaur egun da, euskeraz funtzionatzen duen herri batasuna ez da, sortu eta eskerra batzalea eta bar, eta egiten lan aportazioak eta gauza guztiak euskaraz egiten dira, bilera guztiak eta euskeraz egiten dira. Eta gelditzen zen leheno, listartin, lagunen artean, beak jokatzen zuen, beak koherentea zen eta jokatzen zuen elbiz batak egiten duenean, zirikatzen dena erderaz ez eginean, guk ez baiago egiten, nork egingo dik euskera. Praktikan, saiatzen, aldan da pelmadaik eman gabe, beharko hasi izatezun, hemen euskeraren arazoa ez da inazioaren arazoa. Hemen arazoa denon arazoa da, eta denon artean atera barra daukagu euskera. Eta saiatzen zen, eta oraindik ere askotan, barruan daukau, nolabait gure artean erderaz hasten danean, behakin gogoratzen gara ez. Apurlu bat zan denontzako, eta horren falta izango dugun kezka. Horren falta norbaitek, beste norbait egongo ote dan gure artean, xaxatuko gaituena eta lagunduko diguna nolabait, koherentek esaten da euskera egiten da euskera aurrera ateratzen. Eta aipatu da baita ere, kantuan, esan du xamurra eta bar, eta nik beti gogoratzen dut, beha hasten zanean, eta beti tonua behak ematen zuen, eta beti ematen zuen alako tonua, tonu errela gorago beti, ez ginen iristen, zainak eta lertu arte. Baina beak alako pasioa jartzen zuen, eta ikusten zitzaion kantuan aurrera zijoneran, alako begi brillanteak erdinegar sentimentu hori nola aterako barrundik gauza asko enbitzen zituen barruan eta nola botako, nola agertuko. Eta nik uste horiekin eta sagardo desentekin saiatzen zen eta lortzen zula lasaitzen. Beha behintzen, aldamenekoak gixo aguantatu. Nik gauza gehiago ez daukat. Bakarrik esan beak agertzen zuen kompromiso hori gauza guztietan. Guk ez dugu jarriko beak jartzen zuen pasioa, baina bai alegin du denon artean
korrika dala eta laguntzen eta ilusio hori aldamenekoa zaiten, agertzen, eta nolabait denon artean pixka bat eginez, aber Inesiok jartzen zituen marra gorri horiek, ez gira iritsiko, seguruna, behar uste zuen dainen, baina gutxi inez eskalari batzuk igotzen ditu. Hortan txesten. Mil esker gure izlariei, nabari da Inesio Agirreren falta somatuko dela euskalgintzan, eta azken aldian esaten den euskararen arnasgune horiek horren arnasgune ez diren honetan, eta, aipatu dira, lidergotza, akuilua, ez dakit zerbait gehiago gehitu nahiko otetu zuen, baina, ekarpenak egiteko irekita dago oraintxe tartea. Nik aipamen txiki bat nahiko nuke. Itzein da euskarari buruz, asko itzein da abertzaletasunari buruz, independentzi zaldetasunari buruz. Nik uste, aitak euskara pixka bat maila gorenago batian jartzen zuela, eta saiatuko naiz pixka bat hau azaltzen. Duela egun batzuk danak ikusi dugu, eta propaganda hutsa dan edo errealitatea dan, baina iraken nola hainbat estatua duela 3.000, 4.000, 5.000 urtekoak txikitu diren, estatu islamikoko zenbait kide, edo duela zenbait urte Buda erraldoi batzuek nola bota zituzten, eta berehala danok irakurri ditugu, UNESCOko arduradunak eta bota dituzten aipamenak horren inguruan, sekulako astakeria dela, eta nik uste ondarea miresten duen edonorentzat argi dagoela hori sekulako astakeria dela. Baina pixka bat oharrik daitezen ze astakeria egiten ari garen gu neregatik hasita, esango nukena da, daukagu Europan dagoen hizkuntzik zaharrena, segurazki, ondare bizirik handiena, eta ez da hori bakarrikan gure altxor bat, euskaldunon altxor bat, baizik europear guztion eta mundu osoaren altxorra. Eta nik usten dut merezi duela mantentzea, irautea eta berarekin bizitzea, besterik gabe, harriak mantentzea merezi baldin badu, ze esango dugu bizia dan elementu bat iburuz ez. Eta nik uste aitak euskara pixka bat maila horretan jartzen zuela. Lehen asko intzeit, ideia ban hauken eben apuntatuta, eta izkenen ez puniten dira. Zenbatetainoko desgastea sortzen zion Inesiori, eta zenbat sufritzen zuen ondokoak ikusten zituenean ez dakit zeitzak jarri, ajolakabe bezala edo ez ginerako konturatzen edo politikoki etzalako egiten eta ez. Zenbat sofritzen behar hori akuilu bezala egon behar izatea eta egitea, behar batzekin jendeak naskatzeko arriskua zegoela, ez? Esatea, onbeste handiz esate zituen, errepikatzen zituen gauzak, aizkeneako esatea, nahikoa dek edo, ez? Behar batzekin hori, talata guztiz ere, nahiz eta sufrimentu hori pasa, egin itenzu. Nik irudi hori dut barruan. Eta eskertzen diot zuen. Eskertzen diot. Nik, kezka plazaratu nahiko nuke, eta zuen eskatu. Olako itzalditan, da euskidan bueltako ezkatan, askotan gertatzeetena da, ikusten gauden jendea, eta bataz besteko ingo bagenu, desente altu erteatzea eritizak. Euskal guztuz, Esanetina da, kezka dauke euskalduntze hortan, alduntze hortan, gure belaunaldikok, ze kontzientziazio maila horre daukeun. Eta horrek asko kezkatzen du. Esanet, euskeraz, errex bizizan gehanok, edo errex eukideunok,
ze kontzientziazio maila daukion. Eta ze erlasatzeko, arriskuek ikustet, horren gainean ze iritzi dut zuen, ez zuek itzitzen zuen, eta esaten, jo, ni bolaxe sentitzen duen, bitxorraro bat botzela sentitzen nahi. Orduan hor, zer gutxegitea hau, Inaxio ekarpen hau ze gazteek ezautuko, eta zen ezain gazteak, milian ezain gazteak. Zuen iritzen jakin nahi konutzen. Bueno, ez dakit. Nik uste dut, eta zeran, guk belaunaldi jakin batekoak euskerarekin batera eta ikastolarekin batera, eta bat, ez dugu soilik jaso, zagun duken, arrazionalki. Jaso dugu sentimentuz. Orduan, claro, gaurko gazte asko ez dute hori sentitu beharrik izan euskeraren gabezia eta euskera naturalki ikasi dute, beraz naturalki hitz egiten dute eta orduan zenbaitentzat ez da existitzen zera arazorik. Ez orduan, edozein hizkuntzak ikasteko eta edozein hizkuntza eta edozein ideiaren alde jartzeko, bueno, nik uste horrek ere askotan defendatuken ideia, inteligentzia emozionala. Hau da, emozioarekin lotuta gauzak gure ganatzen ditugunean, nik uste dut barnerago joaten direla eta sustraituago geratzen direla, ezta. Nik uste dut, gaurko gazte asko naturalki jaso dutena, bati bat hemen Tolosan, ikastola munduan eta eskola munduan ere, gaur egun, behar hori ez dutela hainbeste bizi, eta alde horretatik sentitu, esaten deken sentitu hori, ez da, igual ez da behar. Hemen ona litzateke, mundu guztiak naturaltasun guztiz euskeraz eta ez sentitu behar izatea zer galduko dut hau galtzen baldin badet, eta hortara iritsi beharko ginateke, ez da. Baina gaur-gaurkoz, zoritxarrez, eutxi behar diogu baita ere, nik uste dut, lortu ez dugun horri sentimentuekin ere heldu behar diogula. Esan hori bezala, euskera bezala, aberria eta beste 1000 ideien inguruan derrigorrezkoa dugula. Nik behintzait behar dut. Gaztetxeak baldin badira euskal gazteriei konprometituenaren guneak, nik uste da egingo nuke gaztetxeetan euskaren inguruko inkesta zorroz bat. Iñaki Larrañaga ez da gortarako, duen adinagetik, baina jakin egingo nuke, horako inkesta zorroz bat egingo balizin, gaztetxeetako gazteek euskararen inguruan dituzten jarrerak iritzia, balorazioak eta ezagutzeak gustatuko litzaidake. Eta badakit emaitza ez litzakela bat ere pozgarria izango. Naiz eta gaztetxe gehienetan behar da euskara da. Mila eskertzen ekarpenengatik, besterik ez dela, bukatze aldera. Gogoraraziko dizugu EKak eta korrikak omenaldi gisa tarte bat egingo duela bere ibilbidean Inaxio Agirreren omenez. Hori dela eta martxoaren 21 sartuko da Tolosan korrika eta goizeko 7 aldera. Eta kale nagusian Inaxioren etxekoek eramango dute lekukoa. Beraz, bertara hurbiltzea gomendatzen dizuegu edo animatzen zaituztegu. Era berean, Tolosako beste euskaltzale bat ere joan zitzaigu pasaden urtean, Aitziber Sarasola, EKako arduradunetan Nafarroako parlamentaria, eta ari ere egingo diegu tartea ibilbidean, zati bat bere omenez eramango baita, Bentaunditik pasatzean, hain zuzen bere etxe inguruan martxoaren 22an izango da hori, iluntzean. Kantuzalea zela esan dugu, eta honen bestez bazaragatik ez kantuan amaituko dugu, hortxe aurkietan banatuta dituzue papertxoak, baina lehenago, eskerrak eman behar dizkizuegu, etorri zareten guztioi, izlari izan ditugunoi, Pablo Dendaluze, bideo hau egiteagatik, hau antolatzen lagundu gaituzten Martxelo Tamendi, Gike Monarrez eta Iñaki Azaldegin,
Eta nola ez, Inaxiren etxekoei. Oiala, Ixiar eta Enekori. Esan bezala bukatzeko kantu bat eta Iratik eta Jose Ramonek lagunduko den gaituzte. Mila esker. Thank you.